Kermanen buru hausteak. Haupa, Montxe, zer zabiltza? Zertan nabilen, ezen nuke zinetxiko. Jesus, horren larri alda. Nire jobari matematikako txeko lanak egiten lagundu nahi diot. Eta ez dut tutik ere ulertzen. Zer esango dio nik orain? Jaulotxa. Agian nik asmatuko dut egiten. Ea, erakutsi. Hau adibidez. Ariketa hau errazta dirudi. Itxuraz bai, ikusiko duzu. Zer laranja saltza. Kamioiak 188 kilo laranja ekarri ditu. Kazak 3 neurritakoak dira, kazandian 50 laranjak abitzen dira. Ertainan 20 eta txikian 6. Jesus, arrazoi duzu. Hau korapiloa dirudi. Nik oraingoz ez dut ezer ulertu. Baina ez duzu okerrena irakurri. Entzun. Kilogramo bakoitzak 5 laranja izaten ditu. Hori kontuan izanik, zenbat kazandi, zenbat ertain eta zenbat txiki beteko dituzu? Ni tontoa dirudit, ez dakit nondik hasi ere. Beste bat. Hau ez dirudi, horren zaila. Zein, lasterketarena? Damutuko zaizu. Iruditu aditzak norkerako subjektua eskatzen du. Nik tontoa dirudit, eta honek ez dirudi horren zaila. Gogoan izan. Ni tontoa dirudit, eta hau ez dirudi horren zaila, txartzat emango ditugu. Lehenengo korrikalariak 100 metro egin ditu minutuko. Bigarrenak 80 metro, eta hirugarrenak 60. Zenbat denbora behar izan du korrikalari bakoitzak lasterketa egiteko. Hau da nahasmena. Aski da. Arkaitzi deitu behar diot laguntza eskatzeko matematika erakaslea da eta. Zaude geldi. Nahiago dut nik bakarrik egitea. Laguntzari gabe, ez dut nahi arkaitzak erantzutea. Baina, Kerman, ez zara kapaz, baina... Lehenengo korrikalariak 100 metro egin ditu minutuko. Bigarrenak 80. Hau oso zaila da. Baina nola nahi dute umeek hau egitea. Agian, atxaldean egongo dira erantzunak. Nolatan ez aire lehenago bururatu. Geldi hor, Montxe, esan dizut ba, neuk bakarrik asmatzea nahi dut. Luze joko digu. Jateko zeo zer, eskatu beharko dugu. Goazen tabernara zer dagoen ikustera. Nahiago dutzu joatea, nik lanean jarraituko dut. Ondo da, baina ez tramparik egin. Trampanik? Mesedez. Erantzunak. Ez da gauza bera, nik joan nahi dut eta nik joatea nahi dut esatea. Nahi duena eta joango dena pertsona bera direnean, partizipioa erabiliko dugu. Nik kalera joan nahi dut. Nahi duena eta joango dena desberdinak direnean berriz, aditzizena erabiliko dugu. Nik zu kalera joatea nahi dut. Kerman, nik ezin dut gehiago. Etxi dut. Ulertzekoa da, Izan ere buruketa hauek oso errazak dirudite, baina... Ez da, ala. Kontua da, nire ilobak erantzunak behar dituela. Atxeko aldean begiratuko. Alferlana egingo duzu. Izan ere atzealdean azken emaitza baino ez duten baten. Baina buruketa egiteko modua, azaldu ez. Orduan, azkenean trampa egin duzu. Erantzunak begiratu dituzu. Bai, laguntzari gabe, bakarrik egin nahi nituen ariketak. Onartu beharra daukat. Ez naiz gai. Tira, deitu arkaitxe laguntza eskatzeko. Ez dakit, arkaitzeko oso jatorra dirudi, baina... Baina matematika kontuekin hasten denean, zeharo gogaikarri jartzen da. Nahiago dut, ez zaitu. Tira, neu deituko diot gero. Neongo gara? Bueno, ordaindu behar dugu, ezta? A ber. Zurea 8 euro eta 75 zentimo. Eta nirea
€7,15. Nahiago dut kontuak neuk egin. Izan ere ez duk oso azkarra dirudizu, baina ez dakizu buruketa simple bat ere egiten. Buruketak egiten aritu dira gaur Montse eta Kerman. Ikusi dugunez, iruditu aditzak norkerako subjektua eskatzen du. Zuk oso azkarra dirudizu eta honek erraza dirudi. Gogoan hartu, zu oso azkarra dirudizu eta hau erraza dirudi, txartzat emango ditugu. Bigarrenik, egin nahi dut eta egitea nahi dut desberdinak direla ikusi dugu. Nik kalera joan nahi dut esaten badugu, nahi duena eta kalera joango dena persona bera dira. Nik zu kalera joatea nahi dut esaten badugu berriz, nahi duena eta kalera joango dena desberdinak izango dira. Hori gaurkoa lagunok, zuek ere badakizue, honekin edo harekin, baina egin.